Bai, bueno, normalean izendapena ongi erabiltzen dugu, baina bai egia da batzuetan exageratu egiten dugula. Erabiltzen dugu oso erraz insomnio hitza adibidez, eta gero loaldiarekin harremanduta dauden beste nahasmendu batzuk aldiz ez ditugu honekin harremantzen. Bai, askotan erabiltzen dugu bakarrik loaldearen nahasmenduarekin harremanduta insomnioa, baina badaude beste asko gehiago, eta adibidez dauzkagu beste patologia batzuekin harremana dutenak, apneak edo horrelakoak, eta ere gure atsedenean eragiten dituztenak. Beste daude batzuk ere bai, narkolepsia, ez? Eta nahasmendu honetan kontrakoa gertatzen da, ez? Edo hipersomnia, loaldi luzeegiak egiten dituztena edo kontrolik gabea. Eta beste batzuk ez ditugunak ere harremantzen, adibidez enuresia edo horrelakoak, eta gainera gehiago harremantzen ditugula haurtzaroarekin, baina helduaroan ere gertatzen ahal direnak. Bakoitzak ditu bere ezaugarriak eta horregatik jartzen diogu izan konkretu bat, eta guztien artean betetzen dute nahasmendu honen guztia edo, ez? Ikusi dugunez, badaude nahasmendu desberdinak loaldiarekin harremanduta, bai egia da etapen arabera bata edo bestea ohikoagoa izango dela, ez? Haurtzaroan adibidez gaueko izuak edo enuresiak eta horrelakoak ohikoak dira, eta helduaroan ez horren beste. Helduaroan gainera, normalean badaude atxikituta edo beste nahasmendu batekin, antsiedadea, estresa edo depresioarekin eta bar. Eta haurtzaro aldera, fisikoagoak diren beste irizpide batzuekin daude harremanduta. Orduan hori ere inportantea da jakitea zein etapatan gauden, identifikatzeko errazago, zertaz ari garen. Batzuetan daukagu arrazoi simple bat eta da bukle batean sartzen garela, ez? Gau txar bat pasatu ostean, nekea hasten da, hasten gara loaldia gaizki egiten, adibidez gehiago egunez lo egiten, orduan gauean ez dugu egiten, eta hor desoreka bat sortzen da, eta izango litzateke aldaketa konduktual bat, ez? Baina gero beste batzuetan atxikituta daude beste arazoei, adibidez haurtzaroan, ez? Izan daiteke trauma baten ostean, aldaketa baten ostean, familia apurtu dela, edo klasez aldatu dutela aurra, horrelako gauzek ere eragiten dituzte, loaldian eraginak, adibidez ditugun moduan izuak, edo enuresiak, edo horrelakoak. Gero, badaude beste faktore batzuk helduaroan batez ere estresarekin eta antsiedadearekin loturik daudenak, eta izan daiteke ere bukle bat bezala, ez? Azkenean beste sintoma batzuek eragiten dute gure egoera emozionalean, gure loaldian eragiten dute baldintzatuz, eta azkenean ere sortzen aldira loaldiarekin harremanduta dauden nahasmenduak. Eta gero, askotan ere hereditarioak diren beste genetikoki, hartuko ditugun beste faktore batzuk, asmarekin, arnasketarekin eta beste batzuekin. Eta gero batez ere, bizitzan zehar ikasi ez baldin baditugu zeinbat baliabide loaldiarekin harremanduta, erlaxazioarekin eta bar, azkenean ere nahasmendu hauek sortzen aldirela. Haurren kasuan nahiko ikusgarriak izaten dira. Ohean txisa egin dutelako, edo oso beldurtuta altxatu direlako adibidez, edo ikusten dugulako askotan altxatzen direla ohetik edo zein ordutan. Bai ohera joateko orduan edo bai gauean zeharrez, edo oso goiz esnatzen direla. Adina gora joan ahala, beste sintomak izango ditugu. Batez ere nekea. Ikusten badugu nekea egunean zehar eta astean zehar eta mantentzen dela, adi egon behar dugu. Agian naiz eta orduak lo egin, gero ez dugu atsedenik hartzen. Beste sintoma bat haserrea da. Lorik egiten ez dugunean nahiko haserre egoten gara. Eta beste batzutan inkluso kontzientzia galtzen aldugu gure realitatearekin, ez? Pertzepzioan eragiten du eta ez daukagu gure inguruaren pertzepzio egokia eta horrek eragiten ditu beste sintoma batzuk harremantzen direnak ere beste nahasmendu batzuekin. Batzutan bai eta beste batzutan ez. Ari baldin bagara beste nahasmendu batekin elkarlanean ari dela gure desorekan, zailagoa da prebenitzea, ze normalean da beste nahasmendu baten barruan dagoelako. Genetikoa baldin badau da, genetikoak diren gaixotasunekin harremanduta baldin badaude,
prebentzioa baino egingo duguna da zaindu, ez? Loa zaindu. Eta baldin bada jokabidezkoa edo desorekatu egin garelako gure loaldian, orduan bai prebentzioa errazagoa da jarraibide batzuk edo eramanez. Izaten alditugu jarraibide batzuk konkretuak, naiz nahasmendu bat eduki, naiz ez izan edo harremanduta egon beste batzuekin edo ez izan, ez horrela, ez? Adibidez, saiatu beti ordu berean oheratzen eta ohetik altxatzen, saiatu behar gara ere beti ordu kopuru bat lo egiten, gutxienez 6 ordu, 8 inguru egokiagoa izaten da, zein den gure ingurua, ez? Lo egiten dugunean nolakoa den gure logela, dispositibo elektroniko asko dagoen edo ez, eroso gauden edo ez, argia, zenbat argi sartzen den, beste bat izan daiteke, lotara joan aurretik zer egiten dugun, ez? Saiatu behar gara saiesten aktibitatea handiko ekintzak, ez? Izan daiteke kirola, askotan esaten dugu kirola egin ostean hobeto egiten dugula lo, baina denbora tarte bat pasatu behar da, bestela gorputza oso aktibatua dago. Edo bideojokoetan eta horrelako aktibitateak eukita gure gorputza asko aktibatzen da eta lo egiteko zailtasun gehiago. Eta nola ez, sustantzia batzuk kontsumitzea, ez? Alkohola edo bestelakoak, medikamenduak ere bai, kontutan hartu behar dugu, denbora tarte batez eragina handia daukatela gure gorputzean, eta oheratu ezkero ez dugula lorik eginen, eta orduan sortzen dira hor bukle arraroak, eta azkenean sortzen ditugun nahasmenduak. Eta azkenengo jarraibidea izango zen, ohean lo egin behar dugula eta ez beste aktibitaterik egin. Badago jende asko telebista ikusten duena, ikasten duela eta horrelakoak, batez ere gainera ekintza aktiboak gure garunerako eta horiek oso desegokiak direla. Ondorioak desberdinak izan daiteke, ez? Hasiko bagina gorputzetik, egon daitezke ondorio kardiobaskularrak eta metabolikoak eta hori argi izan behar dugu askotan gure gorputza desorekatu egiten da eta orduan sortzen aldira bihotzeko arazoak edo gizentzea ere bai, edo horrelako gaixotasunak, edo horrelako ondorioak. Orduan, loaldia bakarrik ez du eragiten gure funtzionamendu normalean, baizik eta gure gorputzean ere bai. Badaude beste ondorio batzuk, hor izan daitezke edo atxikituta bai lehendik edo bai ostean, ez? Eta diradiz, loaldiarekin harremandutako nahasmendu hauek irauten baldin badute denboran, eragiten aldituzte beste batzuk, adibidez antsietatearekin harremanduta edo depresioarekin, eta asko irauten badu eta gure burua oso desorekatua baldin badago, hauek estremora joaten aldira eta estremoan egongo litzatekeena suizidioa izango zen, ez? Eta gero, beste batzuk eragingo dutenak gure lanean, gure eguneroko bizitzan, ez gaudelako 100%, eta dena gehiago kostatzen delako, oroimenean baduelako ere eragin bat, kontzientzian, kontzentratzeko garaian, eta horrek eragingo duena da gure lana okerrago egitea, etxean okerrago egotea, edo egunerokotasunean egiten ditugunak, kirola, lagunekin egon eta horrelakoek, alde batera uztea, eta beste arazo batzuk ere sortzea horren inguruan. Tratamendua egongo da ere lotuta daukagun desoreka horrekin harremana, ez? Adibidez, baldin bada oso arina, agian beste jokabide batzuk edo beste modu batzuk ikasiz, ez? Lo egiteko orduan edo erlasatzeko orduan edo gure bizitza aurrera emateko orduan, agian hori desagertu daiteke. Mantetzen baldin bada, gure baliabideak murritzak baldin badira, profesional batengana jo beharko dugu. Eta hemen psikologiaren arloan oso landuta dago eta hortik landu daiteke. Zer gertatzen da, batzutan, agian beste profesional batengana jo behar dugula, medikuarengana edo psikiatra batengana, medikazioarekin laguntzeko, batzutan erregulazio hori lortzeko medikamenduren bat beharko genuke. Hori normalean egoera estremoetan izaten da. Eta entrenamendua gure pertsonarengan, ez? Gure gorputza ezagutzen,
eta autorregulazioan bai txikitatik, eta gero ja helduarora iritsi arte, ikasten baldin badugu askoz hobeto egingo dugulo, eta lehen izan ditugun jarraibideak kontutan eukita, gure atsedena kontutan eukita, gure elikadura, harreman handia daukalako loaldiarekin, gure aktibitate motarekin, horre guztiak lagunduko du loaldia egokia egiten. Nik uste loaren nahasmenduari buruz gauza asko esan ditugula, igual importantea litzateke jakitea zergatik den horren importantea loaldia egokia eta orekatua izatea. Alde batetik, harremantzen dugulako bakarrik atsedenarekin eta batzutan hori alde batera uzten dugulako, baina jakin behar dugu loaldiaren garaian zer gertatzen den gure gorputzean. Loaldiaren garaian ez bakarrik atseden hartu baizik eta gure memoria finkatzen dela eta horren fasean egiten dugu, gainera gure gorputza erregulatu egiten da, bai nerviosistema, metabolikoa, endokrinoa eta autorregulaziorako ere erabiltzen dela, bai termikoa eta beste batzuk. Orduan oso kontutan izan behar dugu loaldia ez dela bakarrik atseden hartzeko, baizik gure gorputza denbora horretan erregulatu egiten dela eta oso importantea dena ere memoria finkatzen dela. Gure gizartean oso zabalduta dagoen aurreiritzi bat da edaten dugunean, edo erretzen dugunean, edo zeinbat sustantzia hartzen ditugunean, edo batzutan medikamenduekin ere bai, hobeto egiten dugula lo, baina kontrako efektua daukate, bai, aktibatzaileak dira. Agian egun batean hobeto egingo duzulo, baina denboran zehar luzatzen baldin baduzu, gertatuko dena da kontrakoa. Hau ezabatzea oso importantea da, ze jende asko etortzen zaigu bulegora, esanez lo egiteko metodologia bat dela, eta ez da, azkenean beste nahasmendu batzuk sortzen dituelako gainera, adibidez dependentziak, orduan arriskutsua ere izan daiteke. Gure irizpideak hor kontutan eukita, gure buruari galdera batzuk egiten aldizkiogu. Azkenengo egunetan, astean, hilabetean edo urtean, zenbatetan esnatzen naiz, zenbat egunez egiten dut lo gaizki astean, irizpide objektiboak bilatuz, ziklikoak dira, konturatu naiz beti udaberrian edo garai konkretu batean loaldia okerragoa dela, edo beste estimulo batekin adibidez, eta gauza konkretu bat gertatzen den aldiro, nik nire loaldia nahasten dut eta arazoak izaten ditut. Orduan hor, ikusi beharko genuke agian profesional batekin zergatik gertatzen den hori, esan duguna gaur txar bat edozeinek eduki dezake, baina denboran zehar mantentzen bada, orduan zerbait egin behar dugu horrekin. Azkenengo ikerketetan edo azkenengo garaian, bai neurobiologiatik edo bai endokrinologiatik, etorri dira datu asko edo informazio asko jaso da, eta, askotan, informazioa erabiltzen dugu gehiago onurarako, zer deskubritu da, memoriaren kontua, autorregulazioarena, loarekin daukan harremana, eta hortik tratamendu ugari garatu izan dira, inkluso adibidez traumarekin harremanduta daudenak eta abar, eta horri esker tratamenduak hobetu dira eta bizikalitatea, eta inkluso pertsona askok informazio honekin bere burua probesten dute eta efektiboagoak dira bere bizitzan, bere egunerokotasunean, sistematizatzen dutelako loaldia eta bar, eta ikusten aldugu ikerketa hauek guztiak ez direla bakarrik nahasmendua berari buelta emateko, baizik ere beste batzuetan ere interbentzioa egiteko eta inkluso pertsona bakoitzak bere bizikalitatea hobetzeko. Importantea da nola ikerketak ari diren ere prebentzioaren inguruan edo hobekuntzaren inguruan ikertzen eta ez horren beste nahasmenduaren inguruan, Laburbilduz, esan dugunarekin, nik 3 puntu esango nituzke, jarriko nituzke mahai gainean. Lehenengoa izango litzateke insomnioa edo horrelako kontzeptuekin bakarrik ez dagoela harremanduta, loaldiaren nahasmendua, beste askorekin dagoela, eta etaparen arabera gehiago emango direla batzuk edo besteak, beste aldetik esango nuke, kontutan hartzea, loaldiak ez duela bakarrik gure atsedena ziurtatzen, baizik beste batzuk ere bai, autorregulazioa,
zentzu guztietan. Eta gainera, ze importantea den loaldia ongi egitea, hobeto egoteko zentzu guztietan, bai memoria, kontzientzia, kontzentrazio aldetik, eta gure egunerokotasunean askoz ere hobeto egongo garela, loaldi egokia egiten baldin badugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.